pasatu dela ematen du. Ai! Brum, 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 brum. Ai! Lasai ni naiz. Badakit. Ha, orduan zergatik hartu duzu sustoa. Ezerengatik. Ezagutzen zaitut. Bale, ikarabarruraino sartua dudalako. Zergatik? Ekaitzarengatik? Bai, ez zaizkit bat ere gustatzen. Niri ez da ere. Baina, era berean, zoragarria dela iruditzen zait. Ekaitza? Bai, zarata indartsua. Tximisten argi berezi hori. Su artifizialak bezala? Hori, su artifizial naturalak. Krak! Zezan duzu? Krak! Zer da hori? Krak? Tximisten soinua zerbait jotzen dutenean? Egia da. Helduek diote, ez diegula ekaitzei beldurrik izan behar. Baina haiek ere izango zuten txikitan. Bai, ziur nago. Nik uste dut, munduko ia guztiok ikara pixka bat diegula ekaitzei. Bai, eta horrek bakarrik ez. Urbik izugarrizko saltoak ematen ditu ekaitza datorrenean. Egia da. Ai! Badator ekaitza! Ai! Krak! Berdin egin duzu. Urbi detektibea naiz. Ai! Pira! Urbi doktorea! Etorri zat. Ai! Bator beste. Ai! Pasa dela uste dut. Eskerrak. Aizu, Zer? ezagutzen duzu Amaia? Amaia? Bai, nire gelakoa. Ama suhiltzailea duena? Bai, behin berak esan zidan, bere amak esan ziola, ekaitza dagoenean, etxeko ateak eta leihoak itxi behar direla. Eta gure etxekoak itxital daude. Bai, astok denak itxi ditu. Eskerrak. Bai, eta esan zidan, ekaitzak jotzen duenean, ez dela komenigarria zuhaitz baten azpian jartzea. Ez? Euritik babesteko leku hona da ba? Euri azkain tximistak ere badaude. Beraz, ez da komenigarria, horrela esan zidan, ez da komenigarria zuhaitz baten azpian jartzea. Zergatik? Begira, zuhaitzek punta dituzte. Bai, eta tximistei asko gustatzen zaizkie puntak. Asko daki Amaiaren amak. Bai, suhiltzailea da. Eta gai honetan oso aditua da. Ni izango nintzateke suhiltzailea? Eta zu? Ni ere izango nintzateke suhiltzailea. Sekulako kamioi handia dituzte. Bai, nire gustokoenak. Gainera horrela egiten dute. Nino. Ze polita. Amaia, goazen, sutea! Bator, tximista. Hori handia izan da, Bai, ematen zuen gure etxean sartu zela. Bai. Badaki zer egin. Zertarako? Lasaitzeko. Urbik, ipuinak asmatu eta kontatzen dizkigu, ekaitzak jotzen duenean. Asmatuko aldugu bat? Bai, hasitu. Ados. Behin, zeruan, laio bat bizi zen. Tomas deiturikoa. Bakarri bizi zen, triste, ez zuen lagunik jolaserako. Baina egun batean, Kontxita izeneko laino bat etorri zen. Ameriketan bizi zen Kontxita. Baina haize bolada batek Tomas bizi zen lekuraino ekarri zuen. Eta Tomas pozi jarri zen. Bazuen oin laguna jolaserako. Kontxita, jolastuko aldugu. Bai, erran zuen Kontxitak. Eta orduan, eskutik hartu ziren. Eta, hain estu hartu ere, txinpartak sortu zituzten. Txinpartekin txundituta lurrera ziren. Brum, zarata, izugarria entzun zen. Ai, barre algaraka hasi ziren.
malkoak hasi zitzaizkien arte. Ai, eta lur planetako gizakiek eskertu zituzte malkoaiek. Aspaldian ez baitzuen eurik egin. Geroztik, elkarrekin dabiltza bilainoak mundu guztian zehar. Behar denean, behar duten gizakiei, euria emanez. Izugarrizko barresaioak egiten dituzte. Ze polita. Ara, mira, Conchita eta Tomas. Erori dira berriz ere. Ini.